Kaixo guztioi, gaurkoan ere elkarrizketaren tarteari leioa irekiko diogu Amaika Telebistan eta horretarako Kaliforniara joko dugu, etxe hontako lagun batekin hitz egitera, Eneko Aspe fisikariarekin hain zuzen ere. Arratsaldeon, Eneko? Arratsaldeon, eskerrik asko gonbidapenagatik. Bueno, dagoeneko 6 hilabete inguru dira, Txinan COVID-19 gaitza zabaltzen hasi zenetik, Europan zabaltzen hasi zenetik praktikoki 4 hilabete, Estatu Batuetara iritsi zenetik apur bat gutxiago, eta orain edapena ere Latinoamerikan garatzen ari da. Zer nolako balantzea edo irakurketa egin daiteke ba, 6 hilabeteren ostean? Bueno, ba, 350.000 pertsona baino gehiago hil dira jadanik, eta gainera oso epe labur batean, gogora dezagune hilabete gutxi izan direla. Bueno, mundua dakigun bezala guztiz aldatu duen pandemia da. Virus hau, naturak diseinatutako virus hau ia perfektua da gure artean egoteko, base bere inkubazioa 5 egun dira, beraz garatzen duzun bitartean ezara ohitzen gaizotu zarela eta gainera presintomatiko eta sintomatiko asko daude infektatzeko kapazitatearekin. Beraz naturak diseinatu du virus hau nahi baduzue eta bueno, ba irakurketa asko, adibidez, nahi dute indartu zoonotikoen asuntoaren gainean, badakizue zelan gaixotasun zoonotikoak dira animalietatik gizakietara pasatzen diren gaixotasun horiek. Ba bueno, ja 2007an publikatu egin zen artikulu zientifiko bat, esanez SARS-CoV bezalako virus bat etorriko zela, eta gainera aurrezan zuten izango zela animalia merkatuetan eta Txinako hegoaldean. Beraz, bazegoen hor deia, jadanik esan bezala 2007an, orain dela 10 urte baino gehiago. Eta kontua da, ba, ez zirela behar ziren neurriak jarri, eta ez bakarrik merkatu hauetan, non animali basatiak eta mota desberdinetako animaliak batera jartzen diren, eta hori artikulu honek esaten duen bezala denboran bomba bat da. Baina ezke beste gaixotasun asko ere bai sortu egin dira baserri industrialetan, hau da, behien eta ardien eta horrelako animaliak asko pilatzen direnean, eta ere bai mota desberdinetakoak edo ez, gaixotasunak eragiten dituzte, besteak beste, egaztien gripea esate baterako. Beraz, zientziak ia aurrezan egin zuen horrelako zerbait pasatu alzela, eta ziren jarri behar ziren neurriak jarri. Eta orain bai, badakigu horrela dela, eta espero dugu gehiago kontrolatzea bi asunto horiek. Bai, animalien merkatuak, animali basatien merkatuak, batez ere Asiako hegoekialdean, ez da bakarrik Txina, beste hainbat herri daude, eta gero ere bai gurean, bai Europan, bai Estatu Batuetan, baita Asian ere bai, zaindu behar dira asko baserri industrialak. Beste zoonosi bat, horrelako zoonosi bat garatzeko aukera badago. Eta gero, esan bezala, munduko osasun erakundeak esan du gure artean egon aldela ja betiko, virus hau, oso zaila izango da ja guztiz erradikatzea, eta gero ere bai nahi dut azpimarratu zelan momentuz, gutxienez, ze gogor jo duen leku batzuetan eta ez hain gogor beste leku batzuetan. Ez, adibidez, Europan izugarria izan da, ze gogor jo duen, gero ere bai Ameriketako Estatu Batuetan, eta hegoaldeko hainbat herri gero errepasatuko ditugu, baina bai jo duela gutxienez momentuz oso asimetrikoki munduan. Bai, zentzu horretan aipatu dituzu bigako, horiekin batera ikasbiderik nagusiena da gure osasun sistemak eta gure berme publikoak prestatuta egon behar direla horrelako elementuei aurre egiteko.
Duda izpirik ez. Nik esan dute, espero dudala krisi honek indartzea bai osasun publikoaren, baita zientziaren garrantzia, ez? Orain danok gaude itxaroten bakuna bati eta gogora dezagun ba, zenbat mugimendu egon ziren bakunen aurka iraganean, baita ere ba, beste evidentzia zientifikorik ez daukaten pseudozientzia horiek, ez homeopatia bezala, hemen funtzionatzen duena metodo zientifikoa da, evidentzia zientifikoa eta espero dut horrela indartzea. Eta osasun publikoan, ba, zer esanik ez, ez? Gero eta hobeto aurrezan duten herriek daukate oso osasun publiko indartsua. Beraz, bi gauza horiek indartu behar dira eta datozen krisi ekonomikoek ezin dute izan eskusa bat ahultzeko bai osasun sistema eta bai zientzia sistema gurean. Hori argi dago. Bakarrik zenbakietan erreparatuz hori horrela dago. Eta zer ikasi dezakegun, ba, neurrien artean, adibidez, zenbakiek esaten dute argi dagoela, konfinamenduak ba, lan hona egin duela, batez ere oso egoera larria zeuden herrietan, esate baterako Italia edo Espainiar estatuan, konfinamenduak balio izan du, baina zepasetan da, hori gertatu dela aurrezan ez genuelako pasatu zen guztia, esate baterako. Hasieran, epidemiaren hasieran oso test gutxi egin ziren, oso test gutxi. Batez ere, gurean, positibo bakoitzeko zenbat test egiten ziren oso gutxi ziren, ez ziren nahiko egin. Hor bai, arazo bat izan genuela aurrezaten. Asian, beste herri askotan, esate baterako Taiwan edo Hego Korean, ja izan zuten olako pandemia batez, beste SARS batekin, beste MERS pandemiarekin, eta bazekiten zelan jokatu honen aurrean. Eta ordun aurrezan egin zuten, horrelako zeuzer gertatu alzela, eta prezeuden ja, ba, pilo bat test egiteko, mugak izteko, aeroportuetan kontrolak egiteko, eta bar. Eta gu ez geunden prest. Urrengo pandemia baterako badakigu zelan jokatu, baina kasu honetan ez geunden prest. Beitu ze bitxia den, Txekiare Republika eta Taiwanen arteko zubiak daude, base Pragako alkateak berak ikasi egin zuen Taiwanen, Taipein, eta zubi asko daude Txekiare Republika eta Taiwanen artean. Pandemiaren hasieran Taiwan jarri zen kontaktuan ja Txekiare Republikarekin eta esan zieten maskararen erabilpena unibertsala izan behar da. Ba, Txekiare Republika izan zen lehenengo herria maskararen erabilpena unibertsala egiten, eta ez bakarrik egiten, indartzen, nahi baduzu, eta Txekiare Republikan oso kasu gitxi izan dituzte, oso hildako gitxi izan dituzte, eta bar. Atzo bertan, Science aldizkari prestigiotsuan, atera egin zen ikerlan bat, non ja esaten da, ba, evidentzia zientifikoa gero eta indartsuagoa dela maskararen erabilpenaren inguruan. Gogora dezagun zenbaki hau, oso garrantzitsua dena. Populazioaren 160-ak maskara erabiltzen badu, eta maskara hau 160-a baduen efikazia ri dagokionez, gogoratu bi zenbaki horiek, 160-a populazioaren 160-ak erabiltzen badu, 160-a duen efikazia duen maskara bat, pandemia behera joango da. RT famatu hori, batetik behera egongo da, eta horrek esan nahi du pandemia jeitsi egingo dela. Beraz, nire ustez bai, hasieran, pandemiaren hasieran, debate handia egon zen, baina batzutan, gure neurriak jarraitu behar ditugu evidentzia zientifikoa jarraituz. Baina logika ere bai, logikak esaten digu esku bat edo maskara bat jartzen baduzun zure ahoaren aurrean eta badakigu hau arnaz gaixotasun bat dela eta batez ere urtantatxoen bidez transmititu egiten dela gaixotasuna, ba hori gomendatzea ez egoketxarto. Hasieran adibidez, gurean batez ere
maskara gutxi zeu, hoiek utzi behar ziren bai osasun zerbitzuetarako eta soziosanitarioetarako. Baina bai nire uste apalean gomendatu alzela dibidez etxean egitea maskara bat. Nik horrela egin nuen orain dela bastakit zen, bi hilabete, bai. Eta bizitza bakar bat salbatu badut bideo horrekin nila posik nago, ez? Beraz, bueno, horretan ere bai nik uste dut ez genuela harin erantzun. Bueno, eta konfinamendua etorri zen, ba, erantzun motel horri esker. Bebai esan behar da, inork ez zuela hain gogor jotzea gurean. Beitu, nik martxoaren 11an gogoratzen dut, egin erabili nituen modelo matematiko batzuk aurrezateko zenbat pertsona infektatuko ziren, edo hobeto esan da zenbat pertsona hilko ziren, eta modelo berdina, modelo matematiko berdina aplikatuz, Ego Euskal Herrian, aurrezan nuen 200 pertsona baino gitxiago, Euskal Autonomia Erkidegoan 200 pertsona baino gitxiago hilko zirela, eta San Franciscon 100 baino gutxiago. San Franciscon 45 pertsona inguru hil egin dira dagoeneko, hau da, labur gelditu nintzen, baina eske Euskal Autonomia Erkidegoan 1500 inguru hildako egon dira, hau da, oso labur gelditu nintzen, baina txarrerako. Beraz, inorke zuen hain gogor jotzea gurean, inorke zuen espero. Modelo matematiko berdinan, hainbat eta hainbat herritan asmatuko nuke, zein izango zen hori, baina Euskal Herrian, eta Espainiar Estatuan, Frantziar Estatuan, Ingalaterran, Suedian, desastre hutsa izan da, inorke zuen espero. Bai, eneko zentzu horretan aipatu dituzu Taiwan, Korea, Ego Korea, baita ere David ezberdinetan azaldu dira Zelanda Berria, Balkanetako hiri batzuk, adibidez The Guardianek fokoa jarri du Montenegro oso kasu gutxi daudela, turismoaren eremuan Kroaziak adibidez Italia eta Espainiarekin alderatuta oso kasu gutxi ditu. Beste batzuk, aipatu bezala, Italiak edo Espainiar Estatuak edo inkluso Frantziak olatua etorri denean erantzun dute, eta gero olatua bazetorrela ikusi eta ere, behar bezalako neurriak hartu ez dituztena daude, Erresuma Batuak norabide aldatu zuen, baina adibidez Estatu Batuakek eta Brasilek ez dute hori egin. Estatu Batuaren kasua desberdina da... Estatuka, ez? Hori da, estatuka du, orduan gobernadorea da estatuaren zuzendaria goazen esatera, berak du indar guztia neurri hauek hartzeko edo ez, eta beraiek diseinatzen ari dira planak. Baina bai, fijatzen bazaren, bai Erresuma Batuan, bai Brasilen, bai Estatu Batuetan, agintarien perfila antzekoa dela, ez? Egin zuten estrategia hasieran zen pizka bat deusestatu, evidentzia zientifikoa, eta duda izpirik ez, ekonomia jarri osasunaren gainean, zentzurik ez duena, baina horrela izan zen, zuk esan duzun bezala Erresuma Batuan atzera bota zuten estrategia oso harin, eta orain Europa mailan gehien sufritzen ari den herria da, Suediarekin batera, eta Suedian ere bai, naiz eta olako presidente bat izan, bai erabaki zutela adibidez konfinamendua ez egitea. Beste neurri asko hartu dituzte, baina konfinamendua ez zen bat. Hemen ditut hildakoak per capita aterata, bai dela Espainiar Estatua munduan per capita gehien duen herria, 580 milioi bakoitzeko, gero Erresuma Batua edoa 542 hildako milioi bakoitzeko, gero Italia, oso zifrantzekoa, gero Frantzia eta gero dator Suedia. Beraz ez da bakarri konfinamendua bai edo ez, da zenbat aurrezan dugun hau gertatuko zela. Zuk aipatu dituzun hainbat estatuk aurrezan zuten
hau benetan garrantzitsua zela eta askok ez dute konfinamendua egin. Baina kontuz, gauza bat importantea da esatea ere bai. Hau izan da lehenengo laurdena, ez? Oso partidu luze batean. Ego Koreako presidenteak esan zuen bezala, partidua bukatzen da, partidua bukatzen denean. Eta orain herri hauek ere bai, eta herri guztiek, pentsatu behar dute zelan ekidin kanpotik etorritako kasuak ekartzea, ez? Eta ordun hor bai oso oso garrantzitsua izango dela bakuna heldu arte, bakuna heltzen bada, ba PCR kopurua mantentzea edo handitzea, esate baterako oso importantea da faktore bat dena PCR positibo bakoitzeko, eta gero positiboen trakeo hori egitea, ez? Positiboak jarraitzea. Hori oso oso garrantzitsua da. Adibidez, Europa mailan Alemanian, Alemaniaren zenbakiak oso onak dira, trakeo hori egiten. Hori da, ditzen zaion orain hemen rastreadoreak, ez? Hori da, gure kasuan, orokorrean osasun zerbitzuak dira, batez ere deitzen dena atenzion primaria horretakoak, adibidez nikoa dakin Nafarroan erizainek eramaten ari dutela batez ere lan hori, baina uste da gehiago behar direla. Gogora dezagun, naiz eta zenbakiak orain oso onak izan, base horrela da, zenbakiak oso onak dira, zentzu guztietan. Tendentzia oso positiboa da. Oraindik gutxienez Euskal Autonomia Erkidegoan 100 positibo daude, baina ez bakarrik positibo, infektatzeko kapasitatearekin hoiek dakigunak, baina gogora dezagun asintomatiko asko daudela, eta ni ziur nago milatik gora edo milaka positibo daudela infektatzeko kapasitatearekin. Horrela esaten dute modelo matematiko guztiek edo gehienek gurera aplikatuta. Bai, beraz, ezin gara momentu batean ere zera ez, konfidantzaz joan eta zentzuz jokatu behar dugu. Beti esaten dut berdina, zutea orainik dago hor, naiz eta txikia izan, naiz eta brasa txiki horiek egon, zutea hor dago. Eta egin behar duguna da jarraitzen ura botatzen, ez gasolina botatzen. Ikusi ditudan irudi batzuk adibidez, hainbat herritan, ba adibidez tren geltokietan eta bar, ba benetan hori dakin behar dugula, ez? Jende asko pilatzea, batez ere leku itxietan, hori da gasolina botatzea zuteari, eta hori ekidin behar dugu, base benetan dinot. Hau ez da pasatu, zenbakiak eta tendentzia oso ona da, baina partidua luzea da, hau maraton bat izan da, hau izango da, hau sokatira bat izango da. Eta demostratu dugu kapazak garela virusa kontrolatzen, baina virusak ere bai demostratu du zelako kapazitatea duen gu kontrolatzeko. Beraz, kontu handia, base, eta hau argi esan nahi dut, birsortzeak egongo dira. Ez da egongo dira ala ez, ez egongo dira, kontua da noiz etorriko diren. Beraz, horretarako, bai gu, neurriak hartzen, eta bai gobernuek, PCR positibo bakoitzeko maila hori orain ona dena mantenduz, eta ondo trakeatzen positiboak horrela egin behar dugu. Bai, dudarik ez. Aipatu duzu moduan, datuak obera doaz, onak dira, teste gehiago egiten dira, zera, erre famatu hori batetik bera dago, 0,6an, lortu da ez hori estabilizatzea, eta kasuak, behintzat, positibo direnak eta detektatutakoak, eguneroko txostenean ikusten dugun moduan, kopuru txikitan mantentzen dira. Baina era berean, lehen aipatu duzu adibidez, milioi biztanleko hildako kopurua, hori ez da ainona izan, inondik inora, eta tendentzia on hori jarraitzeko ezinbestekoa dela prebentzio neurriak errespetatzea,
eta kontut, zuk esan bezala, ez? Kontutan hartzea, zutea oraindik hor dagoela, eta bereziki arduraz jokatzea, bai herritarrak, eta instituzioek ere horretarako neurriak jartzea, ez ustea bakarrik herritarren gain, nahiz eta gure kontzientzia kolektiboa lehen etxein behar den. Horrela da, eta zuk aipatu duzu, ez? Hildakoak perkapita gurean oso altua izan da, eta hor bai azpimarratu nahi dudala gauza bat, eta gainera ez dakiz egaitik ez den asko hitz egiten honi buruz. Nire ustez, arazo larriena edo egin dugun akatsan diena izan da zaharren etxeak behar bezala ez babestea. Eta ez bakarrik gu, herri guztietan. Beitu, Ego Euskal Herrian, 850 zahar inguru hil dira zahar etxeetan, hau da, hildako guztien 140%. 140% hilda zahar etxeetan. Nire ustez egin behar dugu, eta ikasi dugu. Ikasi dugu zaharren etxeak blindatu behar direla. Hau da, lan egitera joaten diren soziosanitario guztiak, testa hartu behar dute, ez nik egingo nukena izango zen astean behin gutxienez ba, edo PCR bat egitea, asko oso kontrol handiak egon behar dira zaharretxeetan. Geroago bai jarri zirela kontrolak, baina hasieran ez, batez ere hasieran, beraz hor bai ikasi dugula eta hor bai akatsa handia egin dugula, ez bakarrik gu baizeneko 40%. Eta gero bai aipatu nahi dudala beste datu batzuk, adibidez lehen aipatu duzu hildakoak per capita, gaur egun handienak eguneko hildakoak per capita ematen ari dira Suedian, gogora dezagun hor inoiz ez dutela konfinamendua jarri, Erresuma Batuan, gogora dezagun ere bai berandu heldu zirela, eta bai aipatu behar ditugula beste bi kasu. Perun jende asko hiltzen ari da eguneko per capitan 6 pertsona milioi biztanleko, baina eske gainera oso test gutxi egiten ari dira. Beste herri batzuetan konparatuta. Eta Peru oso Brasil. Brasilen ere bai, milioi biztanleko 5 pertsona hiltzen ari dira egunero. Goazen gogoratzera Brasilen jadanik detektatu direnak hildakoak izan direla 25.600 pertsona. Eta txarrena da igoera oraindik dagoela. Hau da, ez dute batere kurba lautu gure kasuan bezala. Beraz, horrek bai arduratzen nahuela. Brasilen egoera, Peruren egoera, eta bar. Egunean, gaur egun egunean, 1000 pertsonatik gora hiltzen ari dira Brasilen detektatzen direnak. Eta zenbaki absolutuetan, barbaridade bada. Brasilek sekulako biztanleri handia dauka. Hori da, bai. Gainera, gogora dezagun hasieran ez zirela bakarrik neurriak ez hartu, baizik eta agintariek esaten zutela nola baiteko bizitza normala egitea. Beraz, hor bai, atentzioa jarri behar dugula, eta gero beste herri batzuk, ez direna asko agertzen telebistan, baina bai aipatu nahi ditudala, Ego Amerikan Nikaraguaren egoera ez da bat ere ona, eta gero Afrikan asko igotzen ari dira hildakoak bai Mauritanian eta bai Sudanen. Totala oso gutxi, oso ez da oso handia totalen kopurua, baina igoera bai dela pizka bat beldurgarria, bai Mauritanian eta bai Sudanen. Eta importantea da fokoa herri hauetan jartzeko, bertan daukaten kontrola dino test kopurua ez da gurean bezalakoa inona. Beraz, hildako asko behar bada ez dira detektatu eta kasu positibo asko ez dute detektatzen. Beraz, pixka bat fokoa jarri behar dugu hor, Mauritanian, Sudanen, Nikaraguan, Perun eta Brasilen. Gero ere bai, Mexikonen hasiera nahiko bortitza izan zen oraino beto doaz, baina ere bai oso test gutxi egiten ari dira, oso test gutxi. Beraz, fokoa bertan jartzea globoan importantea izango litzateke.
Baieneko bukatzaldera, asko hitz egiten da txertoaz, baina oraindik ere ez dakigu egongo den, badakigu 100 kandidatura inguru aurkeztu direla, leku batzutan froak egiten ari direla, baina oraindik hori egotekotan epertainerako zerbait da, eta aipatu bezala. Oraindik begibistan ez dagoen zerbait da, ondorioz prebentzio neurrietan sakontzea ezinbestekoa da. Bai, nik gustoko dut esatea bakuna gu garela, momentuz. Jendeak, bai ikusi dela jendeak behar duela, ez? Berri onak eukitzea, eta berri on asko egon dira, baina gogora dezagun normalean prozesu honek 4-5 urte gutxienez hartuko zuela, fase desberdinak daude txerto bat probatzeko, base gogora dezagun lehenik eta behin efikasa izan behar dela, baina beste aldetik segurua izan behar dela. Eta orduan, zuk txerto bat jartzen duzunean, frogatu behar duzula, segurua dela denbora luze batean. Ez da bakarrik txertoa jartzea eta bi egun itxarotea, ez normalean urteak behar dira. Orain, fase guztiak ari dira nolabait bata bestearen gainean jartzen pizka bat arintzeko prozesu hori, baina denbora behar da eta berriro dinot, heltzen bada, oraindik ez dakigu helduko baden. Bai badaude batzuk besteak baino aurreratuagoak daudenak, adibidez Txinakoa, Oxfordeko unibertsitatetakoa, Estatu Batuetan ere bai aurrerapen handiak egiten ari dira, baina ezin gara gehiegi edo larregi postu berri hauekin, base pizkanaka doaz. Eta gogora dezagun ere bai, interes ekonomiko oso handiak daudela. Batzuk unibertsitateak dira, beste batzuk herriak, beraiek, baina beste asko enpresak dira, enpresa pribatuak garatzen ari direnak. Eta enpresa hauek boltsan daude. Eta berri on hauek suposatzen dute beraien akzioetan gorakada bat. Espekulazioa. Espekulazioa eta adibidez gogoratzen dut Modernaren kasua, enpresa honena, kriston gorakada izan zuen boltsan, baina ni zientzialari bezala ezin nuen ikusi zeintzuk ziren aurrerapen horiek, datuak ez zirelako publikatu. Beraz ez dakit zen aurrera arte positiboa den. Adibidez, Txinaren kasuan, txertoan bai publikatu zirela oso aldizkari prestigiotsu batean datuak, eta hor argi izpi positibo batzuk ikus daitezke, baina berriro dinot. Hau maratoi bada eta gogora dezagun. Naiz eta txertoa izan gripearen kontra, urtean 400.000 pertsona hiltzen dira gripea jota, naiz eta txertoa euki. 400.000 pertsona munduan. Espainiar estatuan bakarrik 6.300 pertsona hiltzen dira urtero gripeak jota. 6.300 eta txertoa daukagu. Gero ere bai txertoa fabrikatu behar da. Imagina ezazu zenbat milioika eta milioika pertsona behar duten txerto hau, hori logistikoki eta fabrikatzeko izango da kriston dema. Bill Gatesek berak, bere fundazioaren bitartez, gogora dezagun Bill Gates dela munduko osasun erakundea estatuak eta gero diru gehien jartzen duena mahai gainean. Edo zein estatu baino gehiago, estatu batuetatik aparte. Eta berak martxan jarri ditu dagoeneko 5 faktoria, txertua behin frogatzen dena efektiboa eta segurua dena, fabrikatzeko ahalik eta lasterren. 5 fakarri ditu aldi berean martxan, Bill Gatesek bere fundazioaren bitartez. Beraz, dema handia da, eta ez da egongo urte bukaerarako adibidez, nire uste apalean ezin da egon ainarin esate baterako. Eta beste gauza bat, erradikatzea zera gaixotasun bat oso zaila da. Gizakiok bakarrik lortu dugu 2 gaixotasun erradikatzea gure historian. 2 gaixotasun infekzioso erradikatu ditugu dagoeneko, bakarrik 2. Baina gero ere bai, alde positiboa da, ez dugula txertoa behar kakotxen artean mortalidadea jeisteko. Eta hor adibide honena da, eta ez dira konparagarriak 2 gaixotasun hauek, baina zira, esate baterako, guk ez dugu txerto bat IESaren kontra, baina bai daukagu medikamentu oso efektiboak direnak. Eta Euskal Herrian, ego Euskal Herrian,
larogei eta larogei tamarreko amarkadak egon ziren urteak non bosteun pertsonetatik gora hiltzen ziren iesak jota, eta gaur egun oso oso gutxi dira, bost baino gutxiago Ego Euskal Herri osoan. Beraz, ez da bakarrik txertoa, baizik eta medikamentu efikazak ere bai, batez ere mortalidadea jaisteko, eta hori da importantena, mortalidadea jaistea. Ba, hausnarketa hoiekin geratzen gara, Eneko Aspe, mila esker berriro ere. Eskerrik asko zuei, beinat, bezarka handi bat bialtzen dizuet, Kaliforniatik. Astera arte. Agur.